guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mainguru berri batera hemen, Radio Vitorian. Gaurko irratsaioan jakin eta jolas. Zer den? Jakin eta jolas berehala jakingo dugu. Beste batzuetan esan dizuedan bezala, barkamena, euskara dala eta nabaria baita ez dala nire eguneroko lantresna. Hala ere, saiatuko gara, euskara noski erabiltzen degulako eta jakin badakigulako. Gurekin Mikel Hernández eta David Gutiérrez. Mikel Hernández eta David Gutiérrez zentzu diren, berala jakingo dugu. Mikel Hernández, David Gutiérrez, bioi Gabon. Bai, Gabon. Bueno, zein da Mikel? Ni neu. Eta David? Ni, beraz ni. Eta jakin eta jolas zer da? Jakin eta jolas, ilusio askorekin sortu genuen proiektu bat, orain dela pare bat urte eta erdi, ez? Antzerki munduan nolabait sartzeko, umeekin ibiltzeko, eta nahi genituen historiak pixkat publikora zabaltzeko, ez? Horlan diarduen proiektu bat da. Bale, jakin eta jolas, umei begira bakarrik? Ez guztiontzak da, bera, gure humoria, gure guztiontzat da, publiko guztiei aigatu nahi gara, eta bueno, guztientzat eta guztiontzako pentsatuta dago, ezta? Aktoreak zineten, aktoreak zarete, ikasi zenuten, nondik dator zuen ekimen hau? Bueno, nik uste dut guztientzat aktorearen kontu hau pixkat bokazionala izan behar dela, ez hau txikitandik daukasun zerbait, daukazu edo ez daukazu. Baina berez ez ditugolako ikastaro luzeak egin, ez gara, antzerki eskolan egon gara, baina ez gara denbora gehiago egin. Errege katoliko... Hori, ibili izan gara, baina berez horrez ditugu ez ikasketak egin, eta ez dugu bideratu holan gure proiektua zentzu horretan. Ni ipuin kontalaria nintzen, Dabinere lankidea payaso kontuak egiten, baina ez dugu formazio lako berezirik jaso, ez, antzespen munduan. Bakoitza beraldetik ibiltzen zineten eta... Ez biok antzerkitalde batian geunden, lehen, hor ezagutu ginean, gero erabaki genuen, pizkat hori ezaragu nahi genuena, antzespen horiek ez dira gure gustokuak, eta erabaki genuen, hori, pizkat gure aldera botatzia eta gure gauzak prestatzia. Gure eskuruztia dana, ez da? Eta, beraz, antxe ezagutu eta antxe sortu zen jakin eta jolas. Ez dakit, izango da, euskaraz egiten duen lehenengo taldea horrela Araban Gasteizen edo badaude beste batzuk? Hombre, berez, gure testuak, gure historia guztiak prestatuta daude euskeraz egiteko. Hemen Araban nik uste gutxi daudela olakoak. Badaude beste zenbaitek egiten dutela batez ere testua, bilingüe egiten dute elebidun, edo gazteleraz eta euskeraz egiteko aukera ere, baina berez euskeraz bakarrik igual baliteke. Ez nago gehiagin informatua zentzu horretan, baina hala ere asko ez daude. Gu hasiera gainea hori egin genituen euskeraz egiteko, gero batzutan eskatzen digut erdaz egitea eta, baina gubienetan euskera egiten dugu eta prestatu daude euskera egiteko. Eta beraz, ez dakit, horrela izan daiteke, ipuin kontolari bat eta payaso bat? Hori da. Payasoak biakara, zentzu batean, biakara. Eta biak zarete ipuin kontolari. Eta biak kontatzen ditugu historia. Baina, eszenatokian, bat ipuin kontalariaren papera eginez eta bestea payasoarena. Laburtzeko pizkat hori izan daiteke, baiteke historia kontatu, narrazioa egiten du, nik egiten du narrazioa, eta gero narrazio horretan agertzen dira zenbat pertsona. Guk ere nahi genion ipuin kontak eta utzari eman nahi genion beste zerbait, beste kutsu bat, antzespen kutsu bat, eta hori lortzen dugu Davidek interpretatzen dituen pertsonaien bitartez, pertsonai desberdina guztia, bakoitzak dauka bere xarma, bakoitzak dauka pixkat bere zitasuna, eta beti ere planteatuz klaun aldetik paiazokeriekin, ez? Zenbat espektakulu dituzue, zenbat ikuskizun dituzue, edo ez dira ikuskizunak eta dira kaj, edo dira ipuinak, edo nola dago banatuta zuen lana? Ikuskizunak dira, ez da, ditugu mota askotako ikuskizunak, baina, gehienez, zenbat ditugu lau uste, ez da? Oraingoz lau ditugu. Oraingoz lau ditugu, ari gara bestatzen beste bat, baina, lau ditugu hori... Bada hori, ipuin kontaketan testu bat edantzeko bat, gero daukago eta ere berbena, umentzako berbena edo, dantzatzeko jolasak egiteko, eta
Eta gero beste bi ditugu, hori pizkat baia antzokietan egiteko, ezta? Gizartetzetako antzokietan eta ikastoletzako eta pizkat da serioagua, serioak guztiak dira ez azken finean, baina da pizkat hori profesionalagoa edo ez dakit nolaz. Batez ere horiek dira guri eskatutakoak. Azkenean zenbait bestero tortzen zaizkizu eta esaten dizut, guk nahi dugu izatea hau guretzat. Eta orduan produktu hori sortu behar duzu haientzat bakarrik eta haientzat egin. Eta horrek badauka ere guztia formulatzeko era desberdin bat, eta zerbait konkretuagoa. Eta pentsatua hori batez ere egiteko antzokietan, eta horrek aldatzen du. Baina egiten ari zareten lana oso serio da, esan nahi dut. Guztiona da oso serioa, ere elektronikoa dana eta gero ez dakize lan egiten duen talde batean, ez da? Baina saiatzen da bi gauzak batera eginez. Zuek saiatzen ari zarete bakarrik honetan dedikatuak egoten. Bai, nik beti diot humorerik hoberena dela humore serioa, ez? Azkenean zera da serioa, humore ona, ez? Humore benetan landua, zerbait pentsatua eta ez betiko, bitxorra ezan eta listo, ez? Zan bardia gauza landuak eta pentsatuak. Eta bai, oraingoz gure ideia da hori, gure ideia da ikuskizunak egin eta planteamendunekin bizitzen saiatzea. Guk ere daukagu, sortea eta gure atzean daukagula kultura koordinakunde bat eta haiekin lan egiten dugu eta lortzen ditugu ikuskizun asko haiekin. Ze, harremana daukagu eta ematen dizkigute ikuskizunak eta oraingoz bizitzeko ematen digu. Eta etorkizun batean beste zenbait kontu egiteko ideia daukagu eta horretan gabiltza. Zein da kultura erakunde hori? Amalur. Zer da Amalur? Amalur da kultura koordinakunde bat. Amalurrek egiten duena, batez ere instituzioak edo, pribatuak joaten dira, zer sortu nahi dutenean, ekintzaren bat, kultura proiektu bat, prestatu nahi dutenean, joaten dira kultura koordinakunde baten gana, eta haiek, pixkat egiten dutena da zuzendu, ez? Gehien komenitzaiena, igual, herri batean egiteko gauza bat egiten dute, o ikastoletan egiteko beste zerbait, baina batez ere egiten dutena da pixkat bideratu eta ikuskizun bat planteatu, beste bat planteatu, eta guk programazio horretan askotan sartzen gaituzte. Baina da erakunde pribatu bat edo erakunde publiko pribatu bat? Pribatua. Bai, enpresa pribatua da. Enpresa pribatu bat. Bai. Eta beraren bidez lortu dituzue ikuskizun asko, esaten zenuten. Hori. Gogoratzen duzue 1, 2, 3. Bai, telebistarena. Venga, hasiko gara eta nire galdera da ze herrietan edo ze lekuetan izan dituzue ikuskizunak. Bat biru. Bastáis. Lukiano. Gorosika. Oiartzun. Donosti. Hernani. Izarra. Getxon. Por memoria txarra dauka. Baina zenbait badira. Honekin ze galdetu nizuen. Egon zarete kulturetxeetan, gizarte etxe modukoetan, antzokietan, herrietako jaietan ere bai, kalean, barruan, lekuztietan. Olako zer sortzen duzunean, pentsatu behar duzu, antzokietan bakarrik lan egiteko, eser gutxi egingo duzula. Azkenean, denbora gehien daramatenek eta ezagunenek ere lan egiten dute donon. Mundu honetan ezin zara bakarrik, ezin duzu mugatu zure lan mundua kontu batera bakarrik. Eta herriko jaiek asko daude, uda garaian batez ere asko ematen dira eta han lana badago. Bat, adibidez, Lukiano. Lukiano izan zen jaietan. Orain dela gutxi, bai. Herriko jaietan izan zen. Bai, eta bueno. Gainera, orain dela gutxi egia da, etxen duda. Baina pasan urtean izan zen. Lukianokoa pasan urtean. Joski nire esgoratzen, ez que bumore txarrak. Ez dakit nora joan barna izan azte buru honetan, hasi que egin dituanak gutxiago. Eta esaten zen nuenean, talderik ezagunenak ere, edo ezagunenek ere egiten dute hau eta guk ere egin behar dugu. Nori buruz ari zinen, zuretzako zein da talderik ezagunena edo ezagunetariko bat? Paiazo munduan, oraintze bertan Pierrutz eta Porrotz nire ustez zanantza di gabe, oraintze bertan dira oberen dabiltzatene.
lehen bai Txirrimir eta Txirribiton zeuden hor, baina orain... Horiek gehiago ziren antxokietan. Bai, horiek gehiagik ziren mugitzen, horiek gehiagik ziren mugitzen. Gero Txirrimir eta Txirribiton junior nik uste norabaitera joan direla, kalean egiteko eta baina haiek batez ere. Pirritx eta porrotx bai. Bai, haiek mugitzen dira. Bai. Kalean, antxokian, plazan, ala aztetxean. Eta azkenean hori da kontua, ez pizkat... Nik uste dut antzerki munduan saiatu barrazarena da zure proiektua edo zuk sortutakoa zabaltzen, alik eta publikorik zabalenera. Orduan hori lortzen da kalean batez ere, antzokietan bai, baina antzokietan azkenan daude hor argiak, jendearekin harremana ez daukazu berez, ez da sortzen interaktuazio hori, baina hori kalean sortzen da, eta jendeak kalean bizitzen du gehiago. Eta hori da garrantzitsua ere. Gogorapenen bat edo gogoetaren bat, ez dakit oso gustoko izan zenuten ikuskizun bat edo leku bat edo herri bat edo publiko bat edo... Joder, nigo batzen naiz, aberasturira junkinen hemen albuan dau herri txiki baten. Suposatzen dut, jaietan ere bai. Jaietan zala, bai hori dana superfamiliarra da, zabazunden ez dakit 30 pertsona eta kriston giroa egon zan, oso ona, oso polita. Plazan ala lonjaren batean. Ez zan, lonja baten, ez dakit kulturetxea, ez dakit zer zan, ez da. Eta hor, bazan dana superfamiliarra, hor, segon jendia, hemendik, gutatik, ez dakit, 2 metrotara hor urbil eta gurekin interakzioa zegoen eta oso polita izan zen, oso posi jatea ginen hortikan, ez da? Ni daukat ere beste doimen bat, baina beste zentzuan, ez? Zentzu, desberdin batean. Horatzen joan ginenean Gorosikara, ze Gorosikarena berehala esan dut daukadalako ere oroimen hori. Zer da Gorosika? Gorosika da auzo bat, bai. Ondarrondan dagoen auzoa, da mendialdean dago. Eta zegoen programatua beste batzuk, Juan Marziren, Niko eta Periko, Niko eta Periko. Bai, ja ez daude lanean, utzi egin zuten mundu hau. Eta, claro, guztiek uste zuten Juan Marzila urtero joaten ziren berez, gainera, Niko eta Periko zen, eta guztiokan, Niko eta Periko, bai, gainera. Niko eta Periko, bazten, pues jo que zerbait tipiko haiena, pues hemen, ia zele ondako egun bezala. Baina payaso hutzak zian. Bai, payaso hutzak. Payasuak, oza, gu ez gara payasuak, haiezian payaso hutzak. Eta ez daukainolako zer ikusirik. Eta goratzen naiz hasi ginela, jendea zegoela hau bete hortz, zekiten oso ondo zer gertatzen ari zen, gainera zegoen izugarrizko haizea, bota egin zigun estruktura guztia, eszenografia guztia, txakur bat jarri zitzaigun hor erdian, ez zigun usten handik mugitzen, izan zen pizkat desastrea. Baina, hori da normalean, holan ez dira teratzen, ez hobetu teratzen dira. Salbuespen bat izan zen. Publiko azkenean txaloak egin zituen? Han egin zituen, alare egin zituen, publikoak ere badaki, ez, esportu bat. Zafarre pillo bota zituen, txakurrarekin izan zen. Izan zen gure. Bai, txakurraren hartzen zurea. Txakurra zen gurea. Eta izan zitekeen, egiten ari ginen gainera momentu horretan Txanogorritzuren historioa. Eta zartu genuen hor, Benito Otsoa bezala, ez? Gaina txakur handi, ez? Txakur puska izugarria zen, ez? Eta Benito Otsoaren papera egin zuen horretan, ez? Bueno, orduan, esan zen nieten, datorren urtean Niko eta Periko neba duzu. Niko eta Periko, baina, aldez aurretik, esan beste batzu datu zela, beste lagu esan. Ondo da, eta etorkizunari begira, ze nahi duzue? Hau, suposatzen dute, izango dela maratoi baten modukua. Lana, baina maitzak ez datoz biharko. Hombre, hau epe luzerako proiektu bat da, hori hasieratik argi geneukan. Eta epe luzerako egiten diren proiektu guztiak bezala, hasieran saiatzen zara, oinarri batzuk finkatzen, eta epe luzera pentsatzen. Horrek esan nahi du, egin nahi duzula zerbait benetan ona, zerbait benetan tinkoa. Pare bat urte barru lan egiteko, baina 10 urte barru lan egiteko ere. Horretarako ez behar da testu onak, kalitatea, behar da jende ona lanean, ez dugu bakarrik ez dugu lan egiten, guk ere gure teknikariak ditugu, daukagu behiraliak gurekin lan egiten dutenak, eta antzesleak ere, suspertzaileak, antzesleak. Hori da. Orduan saiatzen gara, alik eta, beraz zuen kezkarik handiena, zuen lanik importantena da, edo dira testuak eta humorea. Hori lotzea. Azkenean, humorea egon behar da. Esan nahi dut, gainerako guztia argiak, eszenatokian zer eta nola, hori beste batzu. Guztia, guazko, hori, babesten dugu dana, bai humoria, bai testua, bai ere gure antzesteko era, asko, mazaten da,
Garrantzizkoa. Bai, garrantzizkoa da guretzat, ezta. Baita ere, dekorazio eta oso asko kuidatzen dugu, ezta, goresten dugu, orduan guztia batuz azkenean zerbait polita ateratzen da. Ezin dugu gauza bat babestu eta bestia utzi aldi batia, ezta. Da multzo bat egitea. Argiak berez, argiak ditugu, baina gauerako eta ez ditugu eramaten olako rider tekniko bat argiakin, soinuakin eta, baina estenografia bai, hori zaintzen dugu asko. Ze normalean gure munduan dabiltzan taldeek, batez ere ipuin kontaketetan eta bar, ez dute estenografia asko, bueno, zenbaitek, ez? Ez diote estenografiari garrantzirik ematen, eta uste dugu horrek ere kolorea ematen diola eta garrantzitsua dela polita izateko, ez azkenan hori begiratik ere sartzen zaio publikoari eta eskartzen dute. Bueno, eta zentzuk dira, ez da egite, exigentenak, ala gogorrenak, handiak ala txikiak, umeak ala aitatamak. Nik izango nuke, niretzat ume. Azkenean, aitatamak, bueno, zerbait gustatzen ez zaienean, askoz jota az daitezke isketan haien artean. Baina ume batek zerbait ez zaionean gustatzen, altzatu egingo da, edo aziko da purrustaka, edo boikota egingo dizu azkenean. Edo auskalo, edo handik aldendu, edo pare baldagun hartu eta handik atera. Edo Game Boy eskatu amari. Edo hori ikusi dugu baita de. Edo Game Boy, ja. Eta zatu dezu. Horretarako lotzarik ez daukate. Mina daude, haiekin. Eta hori da, claro, jendeak normalen pentsatzen du, claro, publiko, umeekin zaudenean, azkenean oso erraza dela, edo zer gauza gustatuko zaiela, eta bar, baina ez da horrela. Haiek ere exigenteak dira, haien erara, baina exigenteak dira. Ezberdinak dira, ume horiek eta zuen belauniko umeak eta nire belaunikoak, eta ikusten dituz. Oso ezberdinak, bai, orain egun guztiak daude horan pentsatzen beti PlayStationa eta interneta eta beti itzeiten dut horri buruz eta nabaritzen duzu hori? Bai, nabaritzen da, itzeiten duzunean, galdetzen duzunean zerbait, zen nahi dozu, zeskatu diozu lentzeroari edo, beti izaten dute gauzatzu horiek, ez da, lehen zian baloiak eta lehen, nustez umiak, baita ere, inozenteagoak zian, ez da, guztia sinisten zuten, esaten badiozu txanogorritzu zarela, sinisten dute txanogorritzu zarela. Eta orain ez, orain badakite baktoria zarela, pegazua, eta hori. Ez daukate hori, lehen genukan ilusioa edo, orain ari da gutxinaka galtzen, ez da? Ni goratzen naiz lehen, ni joaten nintzenean olako ikuskizunak ikustera, edo zer gauzarekin, nengoela ja posesoratzen. Niretzako zelako zerbait polita, zerbait ezberdina. Orain, benetan, ume bati hori, zerbait desberdina erakusteko egin behar dezu ez dakit, trapezista o olakoak, ipuin batekin bakarrik zaila da. Horregatik zaiatzen dugu, gure ipuina dekoratzen, alik eta gauza guztiekin, haientzat ere erakargarria izateko nolabait, ze zaila da. Gaur egun ume bati itzundituta usteko, lan asko egin behar dezu. Bueno, a ber, ze suertea daukazuen kasontan etorkizunari begira. Ja, bukatzea ari gara, baina ez da egita. Apuntatzen didate zuen antxespan, estenatokian esan edet, ikuskizunetan eta baduzuela zuen alde didaktikoa. Nola saldaiteke hori? Bai, bueno, guk saiatzen gara, azkenean gu historiak egiten ditugu, historiak izan behar dira batez ere entretenigarriak, baina ja bide batez interesatzen zaigu ere mezu bat egotea, eduki bat egotea horren atzean, eta gu batez ere lehendabiziko testuan saiatu ginena irakurketa bultzatzea, hori guretzat garrantzitsua da, hori komentatuena Davidek alde batera ustea PlayStationak eta olakoak, eta liburu gehiago irakurtzea, irudimenarekin jolastea, eta bar. Eta bestelakoetan gero, eskatu ziguten ez, lan genuen kontsumo zailarekin, hemen Gastizkudalarekin, eta arek eskatu zigun zerbait konkretua ere, kontsumo arduratzua. Baina, gu ere lehendabiziko testuan saiatu ginen, pixkat pertsonaiak aldatzen, benitotzoa ona da, zorgina pirulina konturatzen da ere zorginona izan bar dela, pixkat, mezu bat ere bidaltzen umeenei, ez? Eta hori, ez da nola egiten da, esan nahi dut, zuek idazten duzue ipuina lehenengo, gero, ez da, zen metodologia erabiltzen da hori dan egiteko? Guk lehenengo pentsatzen dugu historio batean. Historio bat? Bai, edo zein tekstu literarioaren funtza da historioa, da testua.
da narrazioa. Eta narrazioari gero beti eman marzaio, zenbaitetan ere pentsatzen dugu igual lehendabizi gag bat, humoresko kontu bat, eta gero horren inguruan zerbait sortu ere, biera daude. Baina gehienetan hori egiten duguna da, lehenengo testua egin, zerbait pentsatu ze egin nahi dugun, lehenengo hori bai ideia jartzen ditugu, brainstorming egiten dugu, ez da? Eta egiten dugu, eta azkenian, hortikan atera behar dira, bai humoria, bai ikusi behar dugu zein nahi dugu transmititzea azken finean ez da umei, eta nola egin nahi dugun, ez da? Eta hortik aurrera gainerakoa, orduan. Bai, hori da, askotan igual, okurritzen zaizu derrepente olako irudi bat, zerbait, humorezkoa, zerbait graziosoa, honek funtziona ezak, eta gero horren inguruan, historio bat sortu, hori aukera bat da. Normalena berez da, pentsatzea historio poli batean, testu poli batean, eta gero, testu hori pentsatu nola bideratu, nola zuzendu, eta antzerki kutsua, umore kutsua horri eman. Ez dakit, esan ez txait asko gustatzen hau esatia, baina hau dana ez dute eiten Goierriko bi lagunek, Gasteiztarrak biak baizik. Hori da, ez dakit zailagoa den hori. Gasteiztik hau egitea Oiartzunetik baino zailagoa da. Azkenean, esan duzuna, esen horrela izan behar, baina horrek egiten du, eta prestigioa olako kontuak ere badaude. Ezan egite, Oiartzunengo Goierriko norbait beti izango du errastasun gehiago, euskararen kontua ere askotan guk lan egiten dugu instituzioekin euskaraz egiten dugu, eta Gasteiztik gatotzenean esaten digunean beti pentsatzen dute egingo dugula, beti ez, pentsatzen dute egingo dugula euskara patatero, egingo dugula humore berezi bat ere erotzen da askotan gurekin, zerbait ez da hain euskaldu, giro esan hain euskaldu. Guretza baita ere, gu Gasteiztarra gara, eta hemen ez da euskaraz egiten, ez da gutxi egiten da. Olen guretza baita ere, nahi dugu hori euskara bultzatzia eta, baina guretza baita ere, pizkat zaila egiten zaigu. Euskaraz badakigu, baina hori, zailesten digu, gauza lan egitea, baina nahi dugu hori baita ere, pizkat euskarako mundua, ez da euskara kultura eta pizkat zabaltzia. Eta uste duzu gutxi egiten dela Gasteizen? Bai. Hemendik alde egin eta berela konturatzen zara. Horrela kuriositasun bezala nik goratzen du, noizbaiten ere joan garela olako lekuetara, euskaraz egiten deno leku euskaldunetara, eta igual akatzen bat edo ikustea gure obran, eta hau ez da holarren zaten, esaten da bestako, eta udatek hori izatea, antzeskizunaren erdian, horrek usten zaitu lurjota, ez? Baina bai, argi dago, men Gasteizko Galdezarretik buelta bat ematen duzu, eta behar bada hor gehien egiten den puntua da, baina hala ere, beste norabaitera joan, batez ere Gipuzko aldean, eta euskera... Bilbon adibidez ez da, askoz gehiago egiten, ez? Hiriburuetan, Donostian bai, baina... Bilbon ez dugu lan askorik egin. Orain gozez. Baina, Donostien adibidez nahi joaten naiz askotan ara, eta nabaritzen da ezberdintasuna normalizatuagoa dago, ez, kontua. Teatro principal Antxokia noiz bete? Usten gaituztenean. Espero dugu. Nizpeite egitea hori ez da. Hori izan betek adibidez, azkenean, txirrimirri eta txirriton on nahi diretan, baina jubilatu barritugu ja, ze besteen garaia, nik uste torri bar dela. Gure programa, ez da. Egitraka, ez dakit nola. Eta zuek bezala, asko daude Euskal Herrian? Bikote asko daude, edo hirukote? Badaude. Kontua da, gehienentzat, mundu honetan dabiltzatenentzat, hau da zerbait egiten dutela beste zerbaitekin konpaginatzeko, ez? Hola bakarrik mundu honetan ibiltzea oso zaila da, eta lan askokin bar da, eta gauza asko pentsatu, bestela ez da senyora. Eta nun egiten dituzu entzaioak, eta zuen tramankuluak, eta nun gordetzen dituzue, ez daukazue egoitzik? Bai, orain dela gutxi hartu dugu hori lonjatzu bat, eta ez da, baina geneukan baitaren lonjatzua, etzeko ganbara, eta hola nibilik gara, ez da, beti kiliko gauzak hausten, leku baten edo besten, eta hola gabiltza. Bai, orain hartu dugu egoitza tinko bat, epe ertainerako gutxienez, Reyes de Navarra kalean, eta badaukagu gure bulegoak, eta badaukagu ere materiala usteko leku ederra. Navarra, auzoan, esan duzu? Ez, Reyes de Navarra, Zaramagan. Zaramagan, bera Zaramagako esarete.
Bai, ingurukoak. Ingurukoak, ezta? Lehen esan duzu, eta errege katolikoak. Eta bai. Navarra, handik ibilitakoak. Bai, hori da. Ondo da, Zaramagan ere euskaraz. Bueno, kasu hontan, ja bukatzeko, ez dakiz esango dizuete etxean, edo lagunek, edo, bueno, ez dakiz esaten dizuete zuen ingurukoek. Bueno. Jakin eta jolas, egin dugu. Eta jakin eta jolasekin aurrera. Ni komentatu nuenean etzean nola doala espero zuten. Bai, gurasoak esaten ziaten beti txikitandik nintzela komediante hutsa. Hau, ingeles maizua ez da izango. Ez. Bueno, batek daki, ez? Batek daki nola maiz dezak. Baina momentuz? Baina oraingo sonekin egia zan posposik. Eta lagunek bai, hor daude animatzen, laguntzen digute pillo, behar dugunean zerbait laguntzen digute, ondo, lagunak ditugu, ezta? Bai. Eta etxean, zure kasuan? Etxean, hori izan da karrera de fondo, ez? Hasien, nahi zuten hori izatia. Elektronikoa, karo, hori. Hasieran, hori, zai esan zan, ez da? Noa esaten diozu, hori, paiasua izan nahi zarela, ez da? Bueno, azkenian ikusi zuten, ondo zijoala, etorri zian ikustia, eta ikusten zuten, nolakoa dan gauza, eta, parece que vale, ¿no? El niño. Eta ondo, azkenian ondo, eta posik daude, baitare, laguntzen pillo, bultzatzen pillo. Nor laguntzen du gehiago, momentu gaur horietan ez dutela ulertzen? Emakumeek ala gizonek, aitak edo amak? Amak. Beti esaten dugu berdina. Ameko betu ulertzen dituztela horrelako gauzak. Bain, amak nik uste azkenean dela haiek saiatu behar dira batez ere haientzat kontsolatzen nola edo ala edo pentsatu nahi dute ondo joango dela. Orduan lehendabizi haiek sinistu behar dute eta gero sinistarazi, ez? Mikel eta David, Mikel Hernández eta David Gutiérrez, Jakin eta Jolas. Zer esan, sorte hon. Sorte hon. Hartu zuen bideo horretan, etor dadila, etorri behar dena. Hala ere, sorte hon esan bai, baina nola jarri kontaktuan zuekin, edo batek agian entzun digu, eta ikusi nahi ditut hauen lanak, edo ez dakit non daukagu ez dakit zer, eta deitu nahi diet. Ikusteko erarik errazena, interneten bidez daukagu gure web herrialdia, ez da, interneten bidez, dala, iru bebikoitza, jakinetajolas.tk eta hon ikusi daitezke bideoak, argazkiak eta kontaktuak. Bideoak ere teka de tekagas, da izugarria. Ondo da. Eta hor kontaktua, telefonoa eta bai, hor behar den guztia. Vale, esan berriz horri aldea? irubebikoitza.jakinetajolas.tk oso ondo. Orain bai, Mikel Hernández eta David Gutiérrez, bi, eskerrik asko. Zuri. Eta Eusko News gaztea, gogoan izan, Eusko Ikaskuntzak sortutako proiektua da. Euskal Herriko gazteek ekoiztutako aldizkari elektronikoa duzue. Aztekari honekin, teknologia berriak eta aldi berean euskal kultura hurbiltzen diegu gure gaztei. Animatzen zaituztegu gure aldizkari bizitatzera ondoko web gunean. www.gaztea.euskonnews.com eta jakina gurekin kolaboratu nahi baduzue Eusko Ikaskuntzaren harremanetan jar zaitezkete gure telefonoan 983-23-12 Esker mila eta datorren astean beste lagun batzuekin egongo gara hemen Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan Radio Vitorian. Ondo izan, aio!